kale amaigabeko geita mazazpigarren zenbakiare. Historioak jakingo banitu, kontatuko nituzke. Nik bertan bizitzen dudana, kontatuko dut. Bakearen sinonimoa, lasaitasuna dena. Askok bertan egon nahi lukete, eta alboan ditudan besteek, lekua usteko maleta prest dute. Bizitza zabortegiaren alboan dagoe bakartasun antegia da. Bidea gurutzatzen dugien artean, eta jolas baten moduan, nahi ta ez. Bizitza azten den lekuan amaitzen dena. Hauze da hogeita mazazpigarren zenbakia. Zahartzaroan nahi genuke asko bertara etorri. Beste batzuk bidea ez dute azten. Eta besteak bain eta berriro ateioka daude, ateioka daude. Leku honek guztia du ezer izan gabe.